Udazkenerako prestatzen hasi da kirikinoren baratzea. Landare batzuk kendu eta berriak landatzeko lanetan murgildurik dabiltza lantaldeko kideak. Irailaren 27an, arratsaldeko 6etan, baratzeko lantaldearen asamblea irekia egongo da Laudioko udaleko erabilera anitzeko aretoan. Taldea indartu eta ikasturte berriari begirako erronkak zehaztuko dituzte asanbladan. Gazteak, helduak eta aurra gonbidatu dituzte. Datoz mende balderan guraso zeme alabak egi bihurtu nahi dikametxak.